Antzoki zaharrean Oskarra Oskarrentzat komedia izango duzu Txalo produkzioen esku. Abuztuaren 15etik 18ra. Oskarra irabazteko izendatua dagoen zine zuzendari gazte batek era guztietako goraberak biziko ditu Los Angeleseko hotel xume batean zeremonia hasi baino ordu gutxi lehenago. Berarekin kultura eta ogasun ministroak izango ditu, haien artean ondo moldatzen ez direnak. Gainera, eskort bat kontratatuko du beren eskalagunaren papera bete dezan. Komedia izugarri divertigarria. Abuztuaren 15etik 18ra Antzoki Zaharrean Donostian. Bueno, urduri eta gogo handiz gatoz, berriz ere antzezlana aurkeztera, baina oraingo hontan zuk esan bezala euskeraz, ikusi genuen, ba gazteleraz haratago bazuela bizitza antzezlan honek, ez? Euskerazko taldea osatu genuen, talde bikaina, egia esan. Atzo aurre estrainaldia izan genuen Urnietan, oso ondo joan zen, eta espero dugu, ba, hemendik igandera bitartean, gaur ostegunetik igandera bitartean, ba berdin joatea. Gogoa handia baita ere, ez da lehenengo aldia Antzoki Zaharrean antzesten duguna aste nagusian, badakigu ze giro egoten dan, badakigu bete egiten dala, jendea gogoz egoten dala, uste dut jendea ere komedia gozez dagola, orduan ba hori ematera gatoz gu antzeslanak, ez? Los Angelesera, Hollywoodera, labur metrai onenaren sailean izendatuta dagoen zuzendari gazte baten, bueno gazte, baten historioa. Eta zuzendari hori ez dihoa ez dakite bere lagunek lagunduta, bere bikoteak, bere gurasoek lagunduta, baizik eta doa Los Angeleseraino bi sailburuk lagunduta, ez? Kultura sailburuak eta ogasun sailburuak. Kultura sailburua Mikel Askuren izango da eta ogasun sailburua Ane Gabarain. Premisa horrek ja bastante komedia erakusten du eta tartean ba, kultura sailburuak Oskarrentzat escort girl bat kontratatuko du galara bakarrik joan ez dadin. Horrek sortzen du horrelako egoera oso komiko bat eta istorioa gertatzen da galaren aurretik eta galaren ondoren. Orduan galdera asko daude orairean, ez? Oskarra irabaziko du, bai, ez, zer gertatuko da? Eta mai gainean antzeslan honek jartzen du baita ere galdera bat, ez? Zer egiteko pres gaude gure ametsak betetzeko edo zer sakrifikatzeko pres gaude, bidean zer uzteko pres gaude gure helburuak betetzeko, ezta? Orduan bada komedia, bada algara, bada irribarrea, emozionatzeko tarte pixka bat ere bai eta refleksio bat etxera eramateko ere bai. Ba, hemen Victoria Eugeniako 5 egunak izan ziren oso zirraragarriak, oso emozionanteak, ez? Guri planteatu zigutenean ona Victoria Eugenia bezalako antzoki batera 5 egun etortzea. Egia esan, niri bertigo pixka bat, beldur pixka bat ere eman zidan, ez? 5 egunez horrelako antzoki handi batean gure komedia aurkeztera etortzea, ba erantzukizuna handia zen, ez? Oso ondo atera zen dana, bete egin zen, jendearen erantzuna izugarria izan zen, eta horregatik baita ere, ez, erabaki genuen ba, bizitza berri bat ematea antzeslan honi, euskaraz ere uste genuen egokitzapenak oso ondo funtzionatu zezakela, eta hortara gatoz, lehenengo funtzioak izango dira euskaraz, eta espero dugu hemendik aurrera ere gehiago egitea. Bueno, ba, azte nagusira hurbiltzen zareten jende guztia, ostegunetik, gaurtik, igandera bitartean, Oskarra, Oskarrentzat, antzeslanarekin egongo gara Antzoki Zaharrean, komedia da, ondo pasatzeko aukera, barrea, algara, emozioa, esan bezala, baita refleksio puntu bat ere bai, hurbildu Antzoki Zaharrera eta gozatu.